Kaixo, egunon, eskerrik asko denoi etortzearren, dakizuen moduan, Kataluniako egora dela eta Usurbilgo EH Bilduk eta EAJ alderdiek adierazpen instituzional bat adostu dugu eta hoxe irakurriko dugu jarraian. Usurbilgo udalak ziurtatzen du demokraziaren adierazpen baketsua individuala zein kolektiboa gauzatzea eta herriari hitza ematea ez dela delitua. Hori horrela, urriaren bateko erreferenduma tresna demokratiko eta zilegizkoa izan zela eta Kataluniak eta Euskal Herriak berezko dutela etorkizuna erabakitzeko eskubidea. Usurbilgo udalak argi eta garbi adierazten du ezin direla justifikatu Espainiako Auzitegi Gorenak eta estatuko botere Kataluniako agintari eta gizarte eragilei bizkarreratutako auzia eta ezarritako zigorrak. Usurbilgo udalak nabarmentzen du Kataluniako prozesaren aurkeko auziak eta epaiak zuzenbide estatuaren itxuragabetzea dakartela eta ezbaian jartzen dutela Espainiar demokraziaren homologazioa nazioartean. Usurbilgo udalak azpimarratzen du Euskal Herritarrei zuzenean eragin digula Estatu Espainiarraren erantzun bortitzak. Izan ere, herrien borondatea eta demokratiko eta baketsuz erabakitzea mozten du. Eta arazo politikoari tribunalen indarrez, 155 artikuluaren ezarpenez edo erabakitze eskubidearen alde egiten dutenei edonolako neurri bidegabeak ezarriz erantzuten dio. Irtenbide elkarrizketatu eta negoziatua bilatu ordez eta herriari galdetu beharrean. Usurbilgo udalak estatuko boterei eskatzen die espetxean dauden preso politikoak berehala aske utz ditzala eta era berean erbesteratu politikoen aurkako auzibideak bertan bera utz ditzala. Eta azkenik, Usurbilgo udalak elkartasuna adierazten die Kataluniako preso eta erbesteratu politikoei nahizaien etxekoei. Hala nola, Kataluniako herriari eta erakundei. Eta Usurbilgo herritarrei dei egiten die bate egin dezaten herriari hitza ematearen aldeko ekimen baketsuekin, demokraziaren eta askatasunaren alde.